abeslaria Iñaki Eizmendi izango da, bat? Bueno, Iñakik hainbat urte emane bazan euskeran erabileran eragiteko ekimenetan parte hartzen takun kulturelkartean dinamizatzaile moduan, eta 2017an EBT hizkuntza zerbitzuak sortu eban, bai? EBT, bueno, hori, hizkuntza zerbitzuetatik aurretan eraben euskararen erabileran, gaitasunetan eta motibazioan eragiteko baliabideak garatu eta datzen ko helburu dauko, ez da, horretan dabil, eta, bueno, bai sabiz ikastaro eta aholkulari lanetan, eta, bueno, EBT bada kooperatiba txiki bat, ba, zeikideko osatutakoa, baina oso lan garrantzitsua egiten da bina, beraz, konta iguzu. Vale, bueno, egunon, vale, gaur kontatzen noana, bueno, ni EBT-tik nator, da EBT-ren ikuspegitik egiten dut, baina ez da EBT-ren proiektua bakarrik, horren aurkeztuko izuet. Eta, hori da, bueno, aurretan eraben esparru horretan lan egiten dugu, beti, hortan ari gara, eta gure helburua beti izaten da, horra diaz, uemak eta ipatzen zutenean, hori ez, ba, eragilen sare hori, ez, hau da, gurasoentzako baliabideak eta tresnak aktibatzea, irakasleentzako baliabideak eta tresnak aktibatzea, hezitzaileentzako baliabideak eta tresnak aktibatzea, nera, bueno, beti esparru horietan da aritzen gara, irakasleekin lan egiten dugu, familiekin, hezitzaileekin, bueno, horretan, eta hainbat baliabide eta garatu izan ditugu. Hori da, bale. Eta, kasu honetan, aurkeztu nahi nizuena, bueno, eskatu zigutena izan zen LMLK proiektuarena. Proiektu hau ez da EBT-ren proiektu bat. Proiektu hau da, Lasarte Oriako Oriarte Institutuan kokatzen dana, herria hartzen du, instituto bakarra dago herrian, eta hor kokatzen da, eta da, justu, hizkuntza sozializazioan laguntzeko proiektua deitzen diogu. Hau da, bigarren hezkuntzako neraben hizkuntza sozializazioan laguntzeko proiektua. Lehenu pentsatu dut, ez dut, kao, jamatze, pentsatu dut mundu guztiak Lasarte ezagutzen duela, eta orduan zaurre, eta orduan kokatzeko, besterik gabe, 18.000 biztanle inguru, Donostitik oso gertu, ikasleen gutxikora era, herriko neraben, ez, ba, DBH batxilergoko ikasleen 180-ak edo bertan ikasten du, hori arte institutuan, beste 120 bat edo Donostira joango da, gutxikora era, holako zaiek. Euskaren ezagutza, ba, 140 euskalduna, gutxikora era 125 edo geixo bi euskalduna, eta erabilera uste dut, 115-aren bueltan edo horrela baina da kale erabilera. Bale, baina, bueno, gutxikora era, bale, pixkate irudikatzeko. Eta proiektu hau abiatu genuen gu, orain dela lau bat urte, pandemia horretik, hortxe, garai horretan, baino lehendik zetorren. Hau da, LMLK zan lehendik zetorren proiektu bat, eta ja urteak zera matzaten, Lasarte Oriako Udaleko Euskara Zerbitzuak, institutuak eta Txakun Euskara Elkarteak elkarlanean, eta hori egiten zian sentsibilizazio saioak, egiten zian hainbat gauza, baino eman nahi zitzaion beste buelta bat. Eta beste lanketa bat egin, orduan batzorde bat osatu genuen, horrean nire sartu nintzen, gaina herrikoa naiz, beste Euskal Herriko Unibertsitateko irakasle bat ere bai, Asier Ruegun ere tartean sartu zen, institutua, udala eta Euskara Elkartea. Eta hortik sortu genuen proiektu hau. Ingo izuet pixkat kokatu eta pixkat, bueno, zertan zein dian ondorioak eta aurkeztuko izkizuet, ze guri iruditzaigu oso ikuspegi interesgarria dela, bai Lasarte mailan, baina iruditzaigu bestein bat udalerretarako ere egokitu ezkero oso ikuspegi interesgarria izan daitekela. Vale, orduan, zer da LMLK, hori, Lasarte Oriako Oriarte Institutuko nerabei hizkuntza sozializazioan laguntzeko proiektua, instituto handia da, eta itzazpi bat lerro edo izango ditu, vale, egun irakasle edo izango dira bertan, vale, hizkuntza soziolinguistikoa zuzenean edo zeharka lantzen dituen hainbat atal ditu, ez da gauza bakarra, bezik atal diferentea ditu, eta guztiak dute atzean hizkuntza soziolinguistikoan eragitea, ideia bezala, eta Lasarte Oriara begira landu da, baino gure ustez edozen eremutarako ba ikuspegi baliagarria da, vale. Eta hauzan guri egin zuten jardunaldien antolaketa aldetik eta egin zitzaigun galdera, ez? Oda zer ekarpen egiten du gure ustez hezkuntza soziolinguistikoaren ikuspegitik. Guk hezkuntza soziolinguistikoa prozesu baten barruan kokatzen dugu hizkuntza sozializazioa, eta hobeno anek ere azaldu du. Osea, gure ustez berei sozializazio prozesu batean daude eta sozializazio prozesu horretan hizkuntza sozializazio bat ematen da eta hor guk lagundu dezakegu, esku hartu dezakegu, vale? Baino hizkuntza soziolinguistikoa ez da eduki batzuk transmititzea. Guk eragin bat lortu nahi dugu hortikan. Ez ba ikuspegi kritiko hori, ahalduntze hori, vale? Bide hori landu nahi dugu eta guretzako oso garrantzitsua da ezaugarri ezberdinetako nerabei egokitzeko gaitasuna izan behar dugula.
ezin dugu nerabe guztiengana, naiz da herri bera izan, nerabe guztiengana mezu berdinekin, estrategi berdinekin egokitu behar dugu. Vale? Eta hori, eta gero bide ezberdinak erabili hortarako eta elkarrekin lotu. Vale? Hola, praktikan zer egiten den, gero jungo naiz mamia ondo azaltzen. Enez hartuko bakoitzaren azalpen zehatzetan, bakarrik ideia. Baina ikusteko ze volumen hartzen duen, sentsibilizazio saioak egiten dira, DBH batik batxilergora. Eta bataz beste ikasmaila bakoitzan eta ikasela bakoitzan lau saio egiten dira. Batxilergoko bigarren mailan gutxiago, bueno, baina horrelako zerbait dela. Urtero, 100 sentsibilizazio saio baino gehiago egiten dira institutuan. Eta DBH batean azten danak, 6 ikasturtetan zehar parte hartzen du sentsibilizazio saioetan. Sentsibilizazio saio horiek jakunekoek ematen dituzte. Vale, Euskal Elkarteko dinamizatzaileak dira, herrikoak dira, ematen dituztenak saio horiek. Vale. Eta gero ja, edukiak ere egokituta daude zikloetara, oza, DBH bat bi, rulao, batxilergoa, batzuetan hizkuntza ohituren inguruan gabiltza, beste dutzen kultur transmisioaren inguruan, bueno, hainbat eduki daude eta landuta daude. Hau guztia gainera argitaratuta dago, eh? Aztu zeite kartza, argitalpena. Bueno, sarean dago, eta daude oinarriak, baina baita baliabide guztiak. Oda, zer lantzen dugun sentsibilizazio saioetan dinamikak, ez dakizzer, hori guztia lasar teoriako webgunean, Euskara Zerbitzuaren webgunean, antxe daude. Orduan, interesatzen mazizkitzue, aipatuko ditugun gauza guztien, mami guztia hor dago sartuta. Vale. Gero, hoi da bat, gero daude gazteragileen batzordeak, eta da pixkat lehen aipatzen genuen, aipatzen ideia hortatik, da, beraiek eragile izatean nahi dugu, ez dugu esan nahi guk zer egin behar duten, beraiek izan behar dute eragileak, vale? Eta hemen bi batzorde osatzen dira, bat DBH bat bikuekin, eta beste bat DBH hiru laukuekin bi eraikinetan daudelako, eta dinamizatzailea da Euskal Elkarteko kide bat, ez da irakasle bat. Nahi dugu, herriko gazte bat izatea, beraien zate referente ere izan daitekena, batzordea dinamizatuko duena, eta ez diegu esango zer egin behar duten, ez dira lagunduko diegu, beraien bidea egiten. DBH bat bin, normalean askoz dinamizatuagoa da, askoz gidatuagoa da. Vale. Gero, hau bizi dinamikak, normalean gaztera gehien batzordea sortzen dituzte, baina urtero egiten dira hau bizi dinamikak. Orain dela, lehenengo aldiz egin genuenean, 2019 edo izan zen, bueno, horre ikerketa moduan egintzen gaina, eta hori ere argitera duta dago, eta pixkate, ba, ea, Euskara aldia egokitu ziteken nerabien ezaugarrietara, eta ondo lan egin ezkero egokitu daiteke, baina, bueno, egiten dira, holako dinamikak, gaur egun xumeago, beste modu batera. Gero, kuadrilategi eta faktoria dea, aisialdiko programak, hauek klase horretatik, gazte eragileen batzordea ere klase horretatik kanpo da, Ez da klase horretan egiten, eta gaina institutotik kanpo erkaltzen dira normalean. Eta kuadrilategi eta faktoria dea, aisialdiko programak. Eta beste helburu batzu dituzte, ikasturte osoan zarran egiten dute, eta egon gazte baino gehiago parte hartzen dute. Eta gero daude kidetzeak, hau da nola baite, batxilergokoak DBH batekoen tutore moduan jartzea. Vale, saldo que gero momentu batean, vale? Hau izan zen irakasle baten eskaria gaina, bueno. Eta hori, 50 kide inguru dira, hoietatik, ba, bota, 12 edo 13 izango dela batxilergokoak, eta besteak DBH batekoak. Vale? Eta gero, kale erabilera neurketak ere hemen sartzen dira. Batxilergokoak egiten, Lasarten urtero egiten dira kale erabilera neurketak, udalak egiten ditu, baina erabilera neurketetan aritzen direnak batxilergoko ikaslea dira. Eta gero beraiek hortikan sortzen dute holako proiektutxo bat edo zerbait edo aldizkarian idazteko edo geletatik pasata bestei, ba bueno, ateratako ondorioak eta transmititzeko. Vale, orduan hauek dira jarduerak. Vale, hor kokatzen direnak. Baino atzetik daude oinarri batzuk. Ez da hezkuntza soziolinguistikoa lantzea guretza da eragitera laguntzera begirako tresna bat, ezin diegu guztiei berdin lagundu eta oinarri batzuen arabera egin nahi da. Eta hemen daudan, bueno, nik hau pertsonak asko erabiltzen dudan ideia bat eta institutoetan eta asko lantzen duguna da gazteek euskararekin nolako harremana duten. Eta hau da klusterra, bueno, guk hau hartu genuen klusterrak egindako ikerketa batetik gazteak euskararen eszenatokian eta hor agertzen zen, ez? Ba, euskara niaren parte, euskara ez da izeren hizkuntzaren amaraunean, bueno, hor zauden nolabait bereizten zen hiru gaztetik hiru diskurso modu bezala gazten aldetik edo topatzen zirenak. Eta hori guk gurera egokitu. Vale, ordu nau, ikertu beharko litzak, eta hola, baina bueno, ideia bezala, lantresna bezala oso baliagarria iruditze zaigu. Eta esaten dugu daudela hiru tipologia. Nabardurak daude, batetik bestera pasa daitezke, gehiago da lantresna moduan, ez? Bizkan dundein orajo, ez? Eta ordu esaten dugu, daude, badauzkagu gazteak euskara gertu dutenak, nahiko gertu edo nahiko urrun. Ordun euskara gertu dutenak gaitasun aldetik eroso egiten dute euskeraz,
hizkera informalean ere moldatzen dira, nahiz eta askotan gaztelaniatik eta hartu behar dituzten baliabideak, baina moldatzen dira, identitate aldetik euskera oso barneratua dute, beraiena da, oso barrukoa da, eta hizkuntza ohitura aldetik badituzte euskerazko harremanak. Gehiago edo gutxiago, testu inguru bat oso euskalduna denean, harreman gehienak izango dira euskeraz. Testu inguru oso erdalduna denean, ba igual gurasoekin eta ez da izte egoeretan, baina badituzte euskerazko harremanak. Bale? Hizkuntza ohitura aldetik badituzte euskerazko harremanak, baino kontraesanak ere, bai, ez du esan nahi, nahiz eta beraiena sentitu euskera, nahiz eta hizkuntza ohitura bat, ze hori izan, kontraesanak badituzte. Ez du esan nahi euskeraz dakiten guztiekin euskeraz egiten dutenik. Bale, hori da, bale? Euskera nahiko gertu dutenak, euskeraz normalean moldatzen dira, baino gaztelaniaz erosoago. Eta askoren kasuan gaina nabarmen erosoago. Bale, identitate aldetik, hori, euskara identitatearekin lotzen dute, baino axaleagokoa da, ez da kultura, musika, jaiak, beste, bueno, badago lotura bat, baina ez da horren sakona, eta hauek normalen erderaz egiteko ohitura dute. Berain joera erderarakoa da, baino testu inguruaren arabera egokituko dira, bale, batera edo bestera. Bale? Eta euskara nahiko urrun dutenak erderaz egiten dute eroso, batzuen euskara maila oso ona da, ez du gaitasunarekin, ez da baldintza bat, askorena ez, askoren euskara maila nahiko eskasa, edo oso eskasa da, ez dute euskara erabiltzea euskaldun izatearekin lotzen, ez modu horretan behintzat, bada igual beraien zerbait, baina, zoa xalekoa da, eta hauek erderaz egiten dute, beti. Hau da, beraik erderaz egin dute baita testu inguru euskalduna denean ere. Bale, orduan, nolaite, klaro, orduan, Lasarte moduko instituto batean, iruretati dauzkago. Irurat, daude, eta hori daude nastuta. Orduan, hor ze gertatzen da, kago, guguten bagea, mezu jakin batzuekin, klaro, euskara gertu duten entzat, bali madira mezuak, beste intzatiz dute balia. Eta mezu guztiak eta gauza guztiak euskara nahiko urrun duten entzat egiten badugu, euskara gertu duten ez dugu laguntzen. Ez orduan, hau bakudeatu behar dugu, kago, testu inguruaren arabera, kago, Lasarteko testu ingura zein da, gutxikora era, hogeita marro, hogeita marro berrogei. Hau da, euneko hogeita marra euskara nahiko gertu multzoan, euneko hogeita marra nahiko gertu, eta euneko berrogeia nahiko urrun multzoan. Horrez nahi du, hizkuntzara bo erderaz egitea dela. Zeuneko berrogeiak sekulako indarra duke. Euneko amabosta izango balitzere, sekulako indarra izango duke. Euneko berrogeia oso handia da. Horren, euneko geita marro hori ezin dugu epaitu ez dutelako euskeraz egiten. Osa, ulertu egin berretugu baitare. Baina euneko berrogei hori ere ez da ez dutelako egine, bizik hizkuntza sozializazioaren ondorio bada. Ez ditugu, ezin ditugu epaitu egin behar dugu, ba, lanketa bat lagundu egin behar diegu baitare. Ez, eta orduan hor, hau salto ingoet, institutua jartzen dugu erdigunean, baina euskara elkarteak hartzen du pisu handia, eta gazteek beraiek hartzen dute pisu handia. Bale, hori da, bale, piskatur daudenak. Eta orduan, euskara gertu dutenen kasuan, ahalduntzea bilatzen dugu, hau bizi jarrerak sustatzea, hizkuntza arauak aldatzeko testu inguru bat eskaintzea, babesguneak izatea, hau da, euskara gertu duten horiek behar dituzte babesgune batzuk euskaraz eroso aritzeko, aukeratu beharrez izateko. Ez bizka babesgune horiek eskaini behar dizkiegu. Adibidez, gazte eragilen batzordeak, babesgune badira. Zer hurbiltzen direnak, borondatezko izatean, dira normalean euskara gertu edo nahiko gertu dutenak. Horren jazta. Ez dugu ezer berezirik egin, eskaintzen diegu babesgune bat. Baina adibidez, euskara nahiko gertu dutenei, euskara erabiltzeko gune dinamizatuak eta bizipenak izateko aukera eman behar diegu. Bako, arrilategi moduko aisialdeko programak hor kokatzen dira oso ondo. Eta euskara nahiko urrun dutenengan, nahi duguna da, euskaren erabilareko, hemen ja, eta hemen lehenu zalantza sortzen ditzaidan, esaten zanean, nahi ditugula euskareko jarrera aktiboa duten, gazteak, hombre, nire respetuzko jokabide batzuekin ere konformatuko nintzake, Osa, belarri prez jarrera hartuko bale dute, euskara nahiko urrun dutenek, euskara nahiko gertu duten entzaz sekulako izango nintzake, Baina, gau, hizkuntza arauak beraiek jartzen dute, eta gaina, horretara eramaten zaituzte. Orduan, bueno, hemen beste lanketa bat, belarri prez jarrerak, aurreritziak hautsi, eta hainbaten kasuan, hemen euskara gaitasuna indartze, euskara indartze programak, errefortzu programak, hemen behar da sekulako lanketa bat egin, hauek beste etara pasal izateko. Ez hor dago, bale? Bueno, hau la ideia bezala, eta gero, abia puntuko oinarriak bat zan, koherentzia eta malgutasuna, guk programa batzu planteatu ditugu, baino, zentzu bat dute, baina malgu jokatu behar dugu, gai izan behar dugu aldatzeko, beharrezko balema da. Intentsiua eta estentsiua, nik uste dago oso interesgarria da dela baitare, sentsibilizazio saioak, egun sentsibilizazio saioak oso estentsiua da. Eragiten dugu, ikasle guztien gan ari gara, baina eragina oso txekia da.
Eta aldiz, intentsiboa da, bai, gaztera gehien batzorretan, da biltza, 15 DBH bat bine, eta 15 DBH irulan, bale, oso gutxien ganera egiten dugu, baina eragin hori oso ondia izan daiteke. Ez pixkat horrekin jokatzea, DBH batei garrantzia berezia ematea, lasarteko ezaugarrien gatik, ze DBH batera iristen direnean ikastetxe ezberdinan astutzen dira, eta horri ikusten zen, erabilera mudantza linguistikoa, totala. Osa, nahiko, hizkuntza ohitura nahiko txukuna izan zitzaketen noiek, hiruhilabetean desegin egiten zirela multzo horretan. Eta hortik sortu zen kidetzearen ideia hori, ez? Esatea, badaude batxilergoan, ja, alduntze prozesu bat egin duten, gazte batzuk, jarri ditzazkegunak erreferenten moduan, txikiagoekin. Eta adiez kidetzen kasua da, erabat preskriptiboa. Ez dute gazte DBH batekoek beraiek borondatezkoa da, baina ezin du edo zeinek parte hartu. Osa, bideratu egiten da zeinek parte hartu dezake. Baina, da, perfil jakin bat bilatzen dugulako. Baina, bueno, sentsibilizazioen edukiak eta badinera egokitzen dira, eta mudantza kontutan izaten dira, zari ez, lasarten gertatzen da baita ere, batxilergoan, batzuetan ematen dela mudantza linguistikoa, beste aldera, usurbildik iristen direlako gazteak. Ez da, orduan, haiek hizkuntza ohitura nahiko indartsuakin iristen badia, euskara gertu edo nahiko gertu duten horiek, rast, egiten dute pauso bat. Bale, bueno, horlako gauzak ere, ba, kontutan izatea. Eta orain gabiltzana da ikerketa kualitatibo bat egiten. Da mazki lau urte, lau bost urte, eta ez da, bueno, honek volumenua dauka, hainbat gauza egiten ari gara, eta, baina benetan badauka zentzua, badauka indarra. Eta orduan ikuspegi osoa, eta programa bakoitzarena baztertu nahi izan da, eta egin ditugu 12 eztabaida talde, dinamizatzaileekin, irakasleekin, kidetzetan parte hartu dutenekin, kidetzetan batxilergokoak izan direnekin, ez dakiz, gazte erailetan ibili zirenekin, dabiltzanekin, holako, bueno, 12 eztabaida talde, batzuk ja ondorioak atera dut auzkagu, udazkenean egin genituenak, eta orain gabiltza, ja eginda daude, baina ondorioak ateratzen. Bestean, ikusi nahi dugu, aber, ze ematen duten. Baina, bueno, orain artekoagatik, maitzak eta ondorioa dira, bueno, eragina mugatua dela, osea, normala da, baino programa beharrezkoa dela, planteamentu egokia dela, eta hizkuntza sozializazio hori lotutako helburuak lantzen direla, eta hau esatea dute irakasleek, dinamizatzaileek, ibil izan diren gazteek, bale? Beharrezkoa dela, euskara nahiko urrun dutenen kasuan, eta euskarareko lotura afektibo hori eta lantzeko, ez nahiko urrun, oso urrun dutenen kasuan, euskara gertu dutenei alduntzeko baliabideak eskaintzen dizkiela, ba, gazte eragilean bidez, bestea tal, lortzen dela alduntzea hainbaten kasuan, eta hemen ateratzen da beste gauza bat gehiago aztertu behar duguna da, kontentzio moduan ere baliagarria dela batzuetan, hau da, ez da dinera bat desagertu, nire harremanetatik euskera, ordo, bale, igual ez da gita sot gehiago erabeleko duan, baina bintzat ez dezala atzera egin, ez horre eta garbi dagoela hizkuntzara bat gaztelaneaz egitea dela, eta indarra handia duela horrek, ez hori beti ateratzen da. Eta idez hori, ba, sentsibilizazio saioekin ondo, osean, uste, ondo asmatzen dela, ba, usna hartzen, eta, bueno, ba, hoi, epaitu gabe, beraiek izaten, ba, dinamikan parte hartzen dutenak. Gazte eragileen batzordetatik, hizkuntza ohiturak indartzeko baliagarria dela, alduntzerako ere bai, herrigintzarekin lotura egiteko bidea dela, euskal elkartearekin, ez dakiz zer, herrigintzarekin, eta protagonista izateak, bueno, alde bila dauzkala, eh? Protagonista izateko, eta hau aipatu da leno, nerabeak, ez hori da, aipatu ez, nerabeak beste berdinak izan nahi dutela baitare, kau. Gazte eragileen batzordea talde handia balima da eta indartsua balima da, protagonista izateak indarra handia ematen die, erdigunera ekartzen ditu. Baina gazte eragileen batzordea txikia balima da eta ahula balima da, protagonista izatea da, beraiek markatzeko modu bat. Ono ondo neurtu behar da hemen zer, nola egin eta horrelako gauza. Hau bizi dinamikak, helburuaren arabera, eragin bat beste dute, Euskaraldiagin ikerketa egin genuenen ikusten zen hizkuntza ohituretan nerabeen kasuan ere eragin daitekela Euskaralditik, baina sekulako lanketa eskatzen du. Orduan, orain gehiago gabiltza, bueno, jarreren inguruan eta pixkat zein beste hizkuntza ohituren inguruan eragiteko, baina bueno, laguntzen dute, pixkat hausnartzen eta erabileran da pixka bat eragiten. Kuadrilategita faktoria babesgune bezala oso egokia ikusten ditugu. Kidetzen oso interesgarria, euskara gertu dutenei laguntzen zaie, pixkat kontentzio lan horretan, eta kide helduentzat da oso interesgarria, batxilergokoentzat, beraiek eragile izatearena. Eta kare erabileran urketan ere oso interesgarria da, ze errealitatea ulertzen laguntzeko eta asko laguntzen die. Baina, bueno, pixka da esku hartze hori, ez da, ez ditugu sartu esku hartze honetan, ez kirolek arteak, ez familiak, ez, nire ustez denak eragiten du,
baina kasu honetan bilatzen genuen eskuartze jakin bat, hainbat programekin, helburu batzuekin eta pizkal lotura hoiekin, ez? Eta hemen kokatzen da. Hola, bukatzeko, ikusten duguna DBH baten hizkuntza mudantza garrantzia handia duela, eta sentsazio daukagu mudantza hori ja DBH bat baino lehenago egiten dela gaur egon, ja igual LH gozten lauan igual, Lasarte batean ere, kirolarekin badauka lotura, bestako gertuta, baina kirolarekin badauka lotura, orain dela urte batzuk arte eskora kirolak Gipuzkoan eta pisu handia zuen, baina gaur egun ja klubetan lehenago hasten dira gazteak eta hartzen da, orduan futbolak sekulako eragina dauka, eta nagusiki erderaz egiten da. Bale, DBH iru lauko batxilergoko gazteek txikiagoi buruz duten erreferentzia da, percepzioa da negatiboa, gu gehiago erabiltzen genuen. Eta hori irakasleek esaten dute, gazteek bere esaten dute, eta nolait ez da ez, gu DBH-era iristen iritsik inanean oraindik, baina ez, hauek lehenago, ez, badago percepzio hori. Euskara nahiko urrun dutenek ere bai sentitzen dutela, gutxi erabiliarren, euskara bereina sentitzen dutela. Eroso aritzeko gaitasun falta oztopa hundia, aipatu dugu baitare, kirolaren eragina, eta gero irakaskuntzan erabilareri garrantzia gutxi ematen zaiola, eta hauzkotasunan leku gutxi duela, eta hau ikaslek nahi nera bekasko aipatzen dute. Zordun, betiko hori ez. Proiektu honetan irakasleekin ere egiten dugu lan, baino gutxi. Eta egun irakasle dauden instituto batean, pentsa, zen izan daiteken, baina, pixkate horretan. Eta hori da, ordune, guk hemen egin genuen eskuartze bat diseinatu, oinarri horien arabera, eta iruditza eguna, norabidea bera oso interesgarria dela. Kontua ez dela motivazioa lantzea, kontua ez dela ez da gizarra egitea, bezik, a ber, hau prozesu batean daude, kokatu gaitezen prozesu horretan gure testu inguruan, eta pixkat ikusita bakoitzan nun kokatzen den, nola lagundi dizek egun, eta hori testu inguruan arabera, lehentasuna jarri berko dira leku batean, bestean, dauzkagun baliabideen arabera batean edo bestean, baina laguntzen digu bide bat hartzen. Ez horretan. Eta hoxe, hola, gero, hemen, bueno, PowerPointean sartu ditut gero ikerketan atean gauza gehiago, eta horrelako gauzak, bueno, nahi bat zute, gero, bueno, pasako izago, edo ez dakit nola ingo dan hori, baina, bueno, materiala hor rutsiko dut, hemen rutsiko dut, eta antolatzaileak gero ariko guztien nola parte gato. Ez hoxe da. Eta hoxe da.